Barraskiloek baino bat gehiago eleberria aurkeztu du Ane Labakak Erein argitaletxearen eskutik. Nobela honetako protagonista Sara da, 10 urteko neskato bat. Bere gurasoak banandu egin dira. Orain, Sara egoera berrira egokitu beharko da bere lekua topatuz eta dolua gaindituz. Barraskiloek baino bat gehiago liburuan protagonista Sara izeneko neskato bada, 10-11 urte inguruko neskato bat, eta estena jakin batekin hasten da novela. Kontua da, Sarari bere gurasoek jakinarazten diotela sukaldeko mailan banatzera doazela, ez? Orduan banaketa horren aurrean gertatzen den, hortik hasita, ez? Hori abiapuntutzat hartuta, hortik aurrerakoa kontatzen zaizkigu novela honetan. Familia hori nola desegituratzen den, Sarak nola topatu behar duen berriro ere bere lekua, kaos horren barruan nola kokatzen den, ez? Anabasa horren erdian, eta hortik aurrerakoak ez dut askoz gehiago kontatuko, baina bai nahi nuke esan, bai hausnartzen dela honen bidez edo abiapuntu horren bidez familia ereduen inguruan, maitasuna ere hartzen dela gaitzat, ez, askotan beti erekoa den maitasun hori, eta badirudiena ez dela formaz aldatzen, ez, eta hau justu kontrakoa erakustera dator. Zaiena edo erronka izan da idazle bezala, hain zuzen ere 10-11 urteko neskatorren ahotsetik lehenengo pertsonan kontatzea, eta aldiro egokitzea bere hitzetara, bere irudietara, bere esateko moduetara. Esan behar da, hasieran nik Uxue Errazkin editoreari album ilustratu baterako proposamena bidali niola, askoz ere laburragoa zena, eta gero bere proposamenaren bidez, egin dugun ia bi urteko lan prozesu honetan egin dugun lana izan da, horri garapena ematea, askoz ere matiz gehiago, zehaztasun gehiago sartzea, pertsonaia gehiago, deskribapenak, barne mundu horri leku gehiago egitea, eta oso gustora gaude egindako lan horrekin. Erronka handia iruditzen zait eta modu berean ariketa oso interesgarria 10 urteko neskato baten ikuspegitik kontatzea novela bat. Eta are gehiago lehenengo pertsona aukeratzen bada Anek aukeratu zuen moduan. Sinesgarria izan behar du hasi eta buka, irakurlea hasieratik harrapatzeko eta murgiltzeko historian. Imagina dezakezue zenbat lan eskatzen duen horrek. Egia esan oso pozik gaude emaitzarekin, uste dute Anek bikain adierazi duela protagonistaren Sararen barne mundutxoa, xamurtasunez eta zehaztasunez. Idazle bezala bai idatzi dute ikuspuntu edo ikuspegi zehatz batetik, beti ere pedagogiko izateko nahirik gabe, edo ez nuen nahiola moralejarik edo irakaspenik eman, baina bai nahi nuen agertzea bai etxeko lanetan murgilduta dauden aitak, ama idazleak, ama lesbianak, aitona maitakorrak, ezakit saiatu naiz, zeharka bada ere, horrelako pertsonaiak eta horrelako gaiak eta horrelako bi neskatoren sexualitatea deskubritzen hasteko momentuak, ezakit horrelako momentuei eta pertsonaiei leku egiten.